Gaur kalera atera gara berriro sindikatuentzako aldarrikapen historiko batekin, lan denboraren murrizketa. Gizarte gisa aurrera egitea eta lan baldintzak mende honetara egokitzea ahalbidetuko digun eskaera da hau, gure osasuna hobetzeko, zaintza lanak banatzeko eta hobeto bizitzeko. Lege honetarako egun mugarria da, Kongresuan eztabaidatu ahal izango den erabakiko delako. Euskadin ere garrantzia handia dauka lanorduak 40 ordutik 37 murrizteak. Izan ere, langileen eren bati eragingo lioke. Egia da sektore asko ditugula lanaldi txikiagorekin, sektore publikoan esate baterako. Baina elitzateke bidezkoa izango, hain zuzen ere, lan baldintza hobeak negoziatzeko indar gutxien dutenei bizkarra ematea. Haiek behar dutelako legearen babesa. Zoritzarrez, azken orduko aldaketarik ez badago, Kataluniako eskuinak iragarri du PPrekin eta Voxekin bat egingo duela langileen aurka. Bitxia da, erabakitzeko eskubideaz hitz egiten dutenek, Kongresuan eztabaidatzeari ateak ixtea. Herritarren gehiengo zabal batek babesten duen lege bati buruz hain zuzen ere. Lanaldia murriztea funtsezko tresna da konziliazioan eta emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean aurrera egiteko. Eta lan denboraren antolaketa hobetzeko aukera ere bada gure enpresak modernizatzeko.